orain, egoitzakin egiten lana nahi duke etxeetara pasa. Etxeetan ere jende asko dago bakarrik, ateatzeko posibilitateik ez dokana, horietara iritsi egin duke. Proba inez, pixkaka bernola ateatzen gara. Bai, ikusten dute triziklo hau udaletxearena, 3 dauzkagu, eta, bai nagusilan eta bai balastako bolondresekin, irterak ditugu orain arte beti erresidentzietan, eta orain nahi dugu pixka zabaldu aukera, erresidentzietatik kanpo bizi den jendeantzako. Orduan, udaletxeko zerbitzu sozialei esker, zerrenda bat osatzen joango gara, eta arabera, pasiatzeko aukera eman azkenean hori da. Eta animatu jendeari bai pasiatzea etortzeko eta bai bolondresak pedalak emateko ere behar ditugula. Horixe, eskerrik asko.